Bai, oso ondo. Ba, egunon denori, segura asko izango dugu datozen egunetan, ba, Frantziar Estatuan eta Ipar Euskal Herrian egon diren hauteskunden inguruko balorazio sakonago bat egiteko aukera, baina bueno, gaur aprobetxatu nahi genuen lehen balorazio hori ere egiteko, uste dugulako oso pozik egoteko emaitzak eman direla, ezta? Batetik ultraeskuina gelditu da eta Euskal Herria ba, erreferente aurrerakoi eta euskaltzale bezala mapan kokatzea lortutako emaitzek eta hori oso pozgarria dela uste dugu. Euskal Herriak bere ahotsa izango du Parisen, lehen aldiz ezker independentistak ordezkaritza izango du Parisen eta gurekide den Pello Dufok ordezkatuko du, ba, ezkerrekoa, abertzalea, independentista eta euskalduna den ahots hori, eta esango nuke hori dela lorpen kolektibo historiko bat, eta zoriondu nahi ditugu, hemendik, ba, bai EH bai, eta bai Pello Dufo bera, ez? Guke esan genuen eta aipatu genuen, ba, guretzat ziklo politiko luze hau, hauteskunde hauekin amaitzen zela, eta honekin esango genuke, ba, Euskal Herria Bilduk eta EH Baik ba, etxeko lanak eginda amaitzen dutela ziklo politiko hau, ez? Eta bada atzoko emaitzek usten diguten ba, beste kontu bat uste dut aipatu beharrekoa dela, ez? Nolait, Frantziako Estatuan eta Ipar Euskal Herrian gertatutakoak eta emandako egoerak erakusten dute, badirela momentuak, badirela kontestu historikoak eta politikoak eskatzen dituztela frente zabalak eta gutxieneko akordioak, ba, herritarren kezka nagusi diren kontu hoien inguruko ba, akordio minimoak eskatzen dituztela, gutxieneko akordioak eskatzen dituztela. Bestetik, beste gai batera joan da, utzi jazue baita ere aipatzen, ba, posten garela Loiuko aeroportuan deportatua izateko arriskuan zegoen aktivista saharauiaren deportazioa gelditu izanagatik. Libre geratu da azkenik eta bueno, guk aktivista honen egoera salatu genuen, ekimen hartu genuen, gure elkartasunera kutsi genion, baina elkartasunerako dei bat ere egin genuen, eta uste dut merezi izan duela, eta espero duguna da, hemendik aurrera ere, ba, Josefen eskubideak bermatuak izaten jarraitzea. Eta eraberean, eta zentzu, eta beste gai bat etorrita, ba, baita ere esan behar dizuet, irmoki salatu nahi dugula, Iruñako Sanferminetan izandako eraso sexista. Joseba Asironek txupinazoaren egunean adierazi bezala, emakumeen kontrako indarkeriari gabeko jaiak nahi ditugu. Beste edonon bezala, libre eta seguru bizi nahi ditugu festak eta bizi behar ditugu festak. Eta bide horretan, uste dut, mugimendu feministarekin elkarlanean badugula nahiko lan politika publikoen alorrean ere. Legebiltzarreko lanari etorrita, esango genuke Euskal Herria Bilduk egoeraren eta erronkaren tamainako iniziatiba parlamentarioarekin abiatuko duela 2024-2025 ikasturtea. Horretarako 13 legezbesteko proposamen erregistratu ditugu, irailean irekiko den ba, jardun edo kurso parlamentarioan eztabaitatu eta landu alizateko. 13 ekimen horiek dira legealdi berrian aurkeztu ditugun lehenak, baino dira apirilaren 22-tik ba, talde parlamentarioak lehenengo minututik izandako jardunaren emaitza. Beraz, ostiralean erroldatu genituen, tramitazioaren epeak kontuan hartuta, irailean plenoa biltzen denean eztabaidatzeko moduan egon daitezke. Ez ditut guztiak azalduko, agerraldi hau gehiegi ez luzatzeagatik, baino batzuetan behintzat azpimarra ipini nahi nuke, ez? Erroldatu dugu legez besteko proposamen bat energia berreztagarriak modu ordenatuan edatu beharari heltzen diona. Legez, energia berriztagarrien lurralde plan sektorialak badakizue 2021 geroztiko onartua egon behartzela, hiru urteko atzerapena darama Jaurlaritza, eta bitarte horretan ba, proiektuak pilatzen ari dira modu desordenatuan. Horregatik, Jaurlaritzari eskatzen dioguna ekimen horretan da, energia berriztagarrien lurralde plan sektoriala urtea maiktu aurretik behin-behintiko onartzea.
Osakidetzari ere begiratu diogu lehen ekimen horietan, azken urtetako gainbehera iraultzea premiazkoa jotzen dugulako, uste ja herri honetan edo herri honen zati honetan ez dagoela inor onartzen ez duenik osakidetzarekin arazo larri bat dugula, eta uste dut horrek erakusten duela lehentasunezko gai horietako bat izango dela osakidetza irekiko den kurso politiko berrian ere. Eta zentzu horretan, batetik planteatu duguna da personal arloko politika eraldatzea, egiturazkoak diren, baina plantilla estrukturalean ez dauden lanpostuak azalaratzeko, eta gure helburua, esango nuke errez ulertzen dela, ez? Behin-behinekotasuna murriztea planteatzen dugu, eta plantilla indartzea kontratu egonkorrak eta erakargarriak eskintzen. Eta bestetik, planteatu duguna da, bigarren legezbesteko proposamen batean, emergentziak publifikatzea, zerbitzu horiek privatizatzeak arazoak baino ematen ez dituelako azken egunetan ere ikusten ari garen bezala. Indarkeria matxistan ere ipini dugu fokoa lehen ekimen hauetan. 2003-tik ona indarkeria matxistak 70 emakume eta 6 seme alaba erail ditu, eta biktima horien senide eta lagunen erreparazio eskubideari heldu beharra dagoela uste dugu. Eta horren inguruko diagnostiko bat egitea proposatzen dugu, erreparazio eskubidea gauzatzeko plan bat egiteko. Eta beste bi ekimen ere aipatu nahi nituzke lehen agerraldi honetan, batak fake newsen fenomenoari heltzen dio, informazio objektiboa jasotzeko eskubidea zaindu eta bermatu behar da, eta horrek manipulazioan eta gezurretan oinarritutako informazioen erabilerari aurre egitea eskatzen du. Fake newsen gorakada benetan kezkagarria izaten ari da azken denbora luze honetan, eta iruditzen zaigu legebiltzarrak batzorde berezi bat sortu behar duela fenomeno hori aztertu eta neurri zehatzak hartu eta adostu ahal izateko. Eta bestea da, Arabako aldiriko trenaren inguruko legezbesteko proposamena, ez? Dakizuen bezala, Arabako batzar nagusiek Altsasu Gasteiz Miranda korridorea martxan jartzeko eskatu diote Jaurlaritzari, eta iruditzen zaigu garrantzitsua dela legebiltzarrak ere eskakizun horrekin bat egitea. Horiek dira, besteak beste, aurkeztu ditugun proposamenak, uste dugu direla proposamenak herritarren kezka nagusienkin konektatzen dituzten gaien inguruan kokatzen direna. Herritarrekin kezka nagusiekin konkatzen diren gai horiek aritu nahi dugu legebiltzar honetan, eta berezikin nahi diogu legebiltzar honi daukan errelebantzia eman. Hori guretzat oso importantea da. Izan ere, sumatzen dugu botere legegilea aspiratzeko saiakera bat badagoela, eta guk uste dugu hemen eman behar direla herri honek pendiente dituen eztabaida garrantzitsuak, eta horretarako funtsezkoa da legebiltzarrari ere duen eta behar duen relevantzia ematea.